Gauza edarra dela, iparraldeko talde batekin hartu emonin ipintxie eta olako emanaldi bat sortzi, ezta? Nolabaiteko horrek mugak hautsi eta euskarazko sorkuntza bat egin bere osotasunien, hau da, iparraldeko lagun batzukin eta hegoaldeko beste batzukien. Oso importantea da, eta taldean ere hori nahiko argi eduki gendun, euskara seiten den antzerki bat dela eta euskalkiak erabiltzen ditugula, ezta? Orduan aprobetxatuz pixka bat bakotxaren herriko euskerie, ze horrek ematen dotza obrari halako freskotasun berezi bat eta alde oso organiko bat, ezta? Nolabait esan tripatik ataratzen jakun hitzak dirala, ezta? Emaitzie batetik gordine dela, baina gordinen ez gordinen zentzu, batetik mingarri ze badalako, baina baita zintzu dalako eta bada espada komeni dago esatie umore handize badekola esango neuke eta humorien bebi zentzunetan, ez da? Humori arma handize dalako bai laban moduen, baina baita eukendu moduen, ez da? Eta, pentsa dut hortik be, badekola desente. Ez dala gauza fribolo bat, desmadre baten bidez kontetan dana, humore handiz kontetan dan hori oso serizue dala, eta modu asko duzela mundu hori begiratzeko, eta iruditzate hau, zeo zelan bai aktorien partetik, zesan du personajiek, baina bai aktoriek eta bai idazketan parte arte dugunok, 70 hamarkadan jaiotako jentie gara, eta oso zelan badala begiratu autokritiko bat geure burueri, neurri baten, geure garaizeri, eta behigorrek esan duen moduen beti humorez, baina ez dala nik izango nuke humorez landutako obra oso serio bat dela. Oso arrotasun handiz hartzen dugula etxe honetan, Durangar ororen etxe honetan, antzeslan hau, bi arrazoien gaitik, alde batetik iparraldeko eta hegoaldekoen arteko elkarlana dalako, eta bestetik 80 minutuz gozatu ahal izango duguleko antzeslan hau euskera hutsean.